Atzaztarna bezala gure arnasteko modua ere bakarra da munduan, gure nortasuna definitzen du. Baina dirazgarri izateaz aparte, gure osasun fisiko eta mentalaren berri ere ematen du. Hala dirazi du Noam Sibelek egindako ikerketak. 97 pertsonen arnasketa neurtu zuen 24 orduz, eta aurkikuntza hauek egin zituen. Arnasketa patroiak masa korporalaren indizearekin eta depresio eta antsietate ezaugarriekin duela zerikusia. Arnasketa garunarekin dago konektatuta, eta arnasa hartzen eta botatzen dugun bakoitzean, oxigenoa bidaltzen diogu garunari gorputzeko sistema kudeatu dezan. Ideia horretan sakonduz, esan genezake arnasteko moduak eragina duela gure ekintzetan, eta horren bestez, arnasketa ikertzean burmuina interpretatzen ari garela ondoriozta genezake. Hipotesi horri eutsi diote hainbat ikerlarik, eta beste galdera batzuk sortu dira ikerlarien artean. Nahasmendu mentalek arnasteko modua aldatzen dute? Edo arnasteko moduak nahasmendu batzuk areagotu ditzake? Galdera horien erantzuna bilatzen hasi dira zientifikoak, eta arnasketa terapeutikoa izan litekeela diote. Baina guretzat hori ez da berria. Uloakideok aspaldi dakizkigu zeintzuk diren arnasa egitearen onurak. Jarri arreta arnasa hartzen eta arnasa askatzean sortzen zaizkizun sentsazio fisikoetan. Naomi Mendizabalek ere argi dauka.